Bukatzar nago ja, osea que... Ze hona, Bai, eso. Artista hutza aiz. Ze jarriak hemen, realeko atalteletikeko gaura pixka dator danetikan? Ondo aia, esi. Eta bukatuta zio, noiz bukatzen de karikatura bat? Normalean nire obrak ez dira inoiz bukatzen. Ez dira inoiz bukatzen? Bukatutzat ematei ez. Ados. Oye, beti ziok ikutuen matematia, oseo zitea igual errezeta baten plater batian bezala, ezta? Azkenean otakako saltxa botatzia o presila jartzia, ezta? Claro. Eta zer ikusiko jau ire karikatura, ire retrato edo historitan pixkat iri identifikatzeko. Badira artistak beti hola bere ikutu txiki badakaenak. Zekiat zerrekin identifikatzea izen. O zerrekin identifikatzea zekaun ire lanak irekin. Bueno, berez asko margotzen ditut erretratuak, eta egia da ebai, berez eramatetela diseinu bat, baina beti gustatzen zait improvisatzea momentuan. Vale. Baina asko egite ditut euskal kulturako pertsonaiak, beti saiatzen nahi dira ingurumena azaleratzen. Orduan, ez dakit, horixe. Horra, ingurumena aldatzen ziaken bezala. Retratuk, eta daixe. Ados. Eta, bueno, zein dekire helburua, o hau bilakatu, hau ogibidia bilakatzia da hau? Bai. Ire ogibidia dekau, edo nola ziak historia? Bai, lana badago, eta ontaz bizi daiteke, baina egia da, bain nahi dugula pixka bat kanpo atera. Pixka mundua ezagutzea ju, eta artista gehiago ezagutu, eta esperimentatu, eta gauza desberdinakin. Baina pixka lientzuan margotzen ebai. Lientzuan ebai. Zer topatzen da lientzuan? Hori beste arte baek, ez da? Bueno, bai, lientzuan egin dezaket, pentsatzen egin dezaketela gehiago nire lan pertsonala. Eta bai aldezaket gehiago esperimentatu. Ezkenean, palet handi baten ezin zera hasi esperimentatzen. Ja, eta lientzuan beti gakak ire... Bai. Ados, bueno, guen hemen jarri behar detena, betu, Hau, erregila baten jarri behar diat. A ber, hemen... Sartze zaiteken osua, bai, horrela, hemen enuke nahiko, hemen Victor Buenon gutuna eta argazki hau zikindu, hemen txejarriko ditugu, horrela, vale? Eta indetena da, musa, bol baten geneukana, manga batea pasadeu, errexako ibiltzeko, ja azkarro ibiltzeko hemen. Eta dakatena hemen inbiar diotena da gainean bota, gero gainetikan bota estaltzekoa, eta platera eratu. Bueno, eakutsi hauetan nahi, ze indesun hor. A ber, nola atea dan historia. Ze ikuste zue lagunak. Kabau, Artista hutzait. Ia izi artista.